Bueno, badakizue, mundu guztian zehar daudela misterioak, argitu gabekoak, klaratu gabeko misterioak, adibidez, Nes lakuko monstroa, ez da? Edo Michael Jacksonen arpegi zurik eta hori. Otxateko psikofoniak ere hor daude. Eta, klaro, Morgan ere badaukagu beste misterio bat, oraindik ere argitzeko dagoena. Janireren maleta. Horren handia da, Janireren maleta ze beti lortzen duela beste norbaitek bere parte zigotzea. Bueno, beti, gaur arte behintzat. Janire, aldaiak inzerdeko zu normaleta barruen? Trikitisa. Trikitisa, kanterako arrezek. Igual soka bat entrenatzeko edo. Bai. Eta horpegio izan da, Janire. Horpegi horrek izan nahi du. Ez dakizula? Zer jarriko dut, arropa, Eta soka bat entrenatzeko edo. plantzak, makillajea, zapatak, botak, eta bar eta bar. Janire eta bere maleta. Izan da impresionante. Bueno, zen. Gora! Bai. Zen hartzo, eraman baldia zu maleta mesedez eski kriston piso dauka. Zure maleta. Hostia, quita, divorcio nahi dut, venga. Jode, Janire maleta, txal. Nik ez dut eraman behar. Nola divortzioa mesedez? Ez eraman zuen, no te jodes. Oier! Bilatu zator bat edo. Janireri zerbait sartzen zaionean begitartean. Maleta hori pisu asko zeukan eta... Oier, eraman mesedez. Ez, oier! Mesedez, ez ipini horrik musturrek zestozu lortuko ez ebez. Zen hartzo, mesedez, lagundu idazu. Bilatu zator bat edo. Jatorra eta zo zatorra. Holan bai. Eskizan da. 36 minutu! Vamos! A ber, ezin barri, gauza asko ekartzen ditut, jode. Nire maletaz dauka bukaerari. Bueno, jantziak. Pijama. Zein da jertzeko linda? Beste jertzea bat, hau primerako jertzea. Barkatu, baina primerako jertzea. Horren izan, jertzea. Kirola egiteko, braka batzuk. Kamiseta bat, toaiak. Bueno. Ni ez dakit, etxe guztia sartu duen edo... Zarratzeko maletaren gainean jartzen naiz, bestela ezin da. Zorionak berari, datorren astean ere bai bera igoko du. Baizea. Morgan, zema demora egiten duzu, zema demora pasatzen duzu. Asteburu bat, hori da, bi egun. Bai, eskaz. Janireren maleta ez dago ez arropaz ez ezertaz beteta. Janireren maleta bada espadakoz dago beteta. Claro. Bueno, Rekabia segulako zego. karga, hori behintzat fijo. Oierri eskatu zion mesedez maleta igotzeko, Oier libratu zen, eskakiatu zen ala nola, eta orduan Janirek batereko gori gabe, baina igo zuen bere maleta. Naiz eta, adi, ze gutar bat agertu zitzaion prest bere maleta igotzeko. Voluntario bat, baina Janirek, Santa Janirek, ezezko borobila eman zuen. Ez, oier, eraman mesedez. Ez. Zergatik esan dit nire bere maleta igotzea, nik ez naiz ez Julen, ez Satorra, beraz, nik ez dut eraman behar. Me pico y no respiro. Ez, nola ez. Markatu, joe, ni naiz. Pertsona hona, en plan de, bueno, iba ez ni lagunduko izut. Bestea, ez, oier, ez dakizte. Da, ni beratu dio kanpanoi eta bere aurpegia izan da. Osea, poker face, baina total. Geratu naiz horrela, izututa, osea, bai, porque nun espero bere erantzuna, eta gainera hori, ditugunan gauzekin eta hori, pentsatzen nuen ondo ginala, eta ez dakit, geratu naiz pixkat txof. Eskeni zaitu da, esan dizu ez karman dut, baina. Ez bizkarrez bazkatu baina. Berari eskatu dut. Joder. Bale, Janire, lasai, ez? Ez gehiago molestatuko, Nahi batzunera eramaten uzizu.
Ez dakit zeba esan diona ez dut. Ba, jo, Joseba gatu da pixka Janiren erreakzioekin, ba, buru makur. Ni Joseban lekun baneo, ba, sarretu honetzeke pixkatze, ilusio guztiekin nola eskainita, olako erantzun bat ematea, ba, nire ustez ez dala egokie. Pentsatu nuen, esango zidala, ez eskerrik asko, ez? Behadan bezala, ez? Eta pizkarra mate jo. Egitan, giza joa, tio. Niri etxata guztu bere jokabidea. Behintzat, emaiozu, eta atazuk ez duzu jotzen, ez dakit. Klon, eskaila guztietagatik, gainera, pasatu doan egunagaitik, eta bar, oza, ke koñazo. Janire, Santa Janire, se gutxi. Erantzun horretan behintzat, Santatik asko ez, Janire? Hitz bakar batean izan zen, ez, Joseba. Ez. Zergatik ez ezkoa Josebari? Ez dakit. Zure helburua maleta beste batek egotzea basan? Ja, zen ez, inon beste batek egotzia, Oierrek egotzea. Ba, pizkat fastiatzeko edo. Nik uste dut enpeina usala oierren esaten, eta oin ikusi da, estotxela, bapateko reazioa izin dela, ez, eta nire ustez, oierrek igon basaben maleta bai edo bai. Claro. Baina, ulergarri da oierren jokabidea bai. Esaiozu Joseba, Janireri apur bat txof geratu zinela. Ez txof gatu nintzen, bai? Bo, txof ez, super txof. Super txof gainera. Jani. Bai, ez que enun espero olako erantzun egin. Bueno, ez. Gero berarekin hitz egin nuen eta telebistaren aurrean berriz ere barkamen askatzen dizut. Zeren nire erantzuna esen egokia eta, bueno, horrela irten zitzaidan, badakite gauzak beti ez dudaz ondo egiten, pertsona naizelako, eta, bueno, barkatu, berriz ere. Zemat movida, maleten asunto honekin, morgara iritsi eta beti badago zerbait. Nakorta maia? Ez esko bat emateko erak eta erak daude, eta hori ez da era honena, ez da era egokiena. Eta ni uste horrek izorratu, nola esan dezun ez eskua, ez, bueno, hola, huts bat iten bezala, ez, eta jarraitu zen nintzaiten, eta nik uste ez dela era egokiena. Bueno, eta maleta, pixu askoak alako ez behar nahi dio, aukera kasu maletan pixu erdia sartzeko. Ze hor, nik maleta horrekin urte bete pasatzet, 2 egun baino. Eta oierren jarrera normalena. Bai. Noski. Ulertzeko, bale. Zera, hombre.